asko. Hemen ekartu gara, Urguleko txoko eder honetan, gau egitasmoa ezagutzeko, gaur egun zure bakarkako egitasmoa dena. Bai, gogoz nago, nire barneko mundu guzti hau zuri kontatzeko. Azkenian. Hori da. Guazen aurrera ba. Edo martxo nabil, ta zeren atzetik, erdi gaiz gaitzerdi, gisa hontan segi abil, edo martxo nabil, ta zeren atzetik, erdi gaiz gaitzerdi. Netorri gara, eta hemen aipatuko dugu, gaur egun, agertoki gainean defendatzen ari zaren gau egitasmoa. Bai, nire bakarkako lehen egitasmoa izan da, 15-16 urte inguru daramatzat eta nabil oraindik ere talde dinamiketan, baina 2018an okerrez banago, Kutxa Kulturrek bekaldi baten deialdi atera zuen, eta hor pixka eta aitzaki gisa esan nuen. Urtebeteko lokala lortzeko igual abesti berri batzuk egingo ditut, eta proiektu hau erdi asmatu nuen Jon Horna lagunarekin bezala, lortu genuen lokal hori, eta gero pixkat arrapaladan etorri da, hasieran akzidentea izan zen hori garatzeko nahia. Eta bai, gartxot hau da, gau, pixkat beste taldeetan egiten dudan aportazio hortaz gain, nire proiektu pertsonala. Etxean ondu, abestiak, neriak, lagunekin beti, baina pixkat bai, nereena den zea hori, horregatik denborarekin ere gartxot hau jarri diot, gau. Urte pila bat musika munduan, jau taldearekin ezagutu zintuan niko indala aspaldi, gerora Madeleine, Bananas gaur egun ere, Bizaldi, eta hainbat kolaborazio jende askorekin, musika bideo paroa, ez? Ba bai, ez dakit batzutan bidea edo galbidea den, baina duela urte askotatik sentitzen den nik musika bidea egin eta mundua ulertzeko era bezala, bizitza estilo bat bezala, gero profesionalizazioa eta gauza horiek beste afera bat dira. Baina bai, ez dakit barneak eskatzen dit bai talde dinamiketan konpartitzak ematen duen gainbali hori, eta proiektu personalan ere norbere baitan biltzen ditugun gauzei ere gure talaiatik forma ematea, ez? Orduan, ez dakit, oraindik indarrez nago eta barruan sentitzen duten indar horri emandako erantzun naturala dela, esango nuke musikarekin daukadan erlazioa. Musikalki esan daiteke, anitz izan dela zure bidea, hardcore doinuak jorratu izan dituzu, post-hardcore doinuak ere, Madeleinen hastapenetan, giro instrumentaletan sakondu zenuten ere, Bananasekin ere berriz ere egurrean zaude, Bizaldirekin giro akustikoak nagusitzen dira, hots presentzia askorekin eta giro lasaiagoetan, eta orain beste ate bat zabalik, ez, gaurekin. Bai, nik beti izaten dut eta igual klitxe samarra da, baina nik ez dut estiloetan sinisten, eta sinisten bat esan nuke estilo bakarra dela gogoa eta emozioa. Eta horrek ere uki dezake kolorea distorsioarekin, distortzio ezarekin, elektronikarekin, instrumentalarekin edo ez. Eta orduan, janariarekin bezala, ez dakit dieta anitza edukitza gustatzen zaineri, baditut jende guztiak bezala gustokoagoak ditudan estiloak. Baina bai, eroso sentitzen naiz Bananasekin pixkate katarkikoa den oihu hori egiten, eroso sentitzen naiz ere ahotsaren forma berriak deskubritzen, falsetea, popagoak diren giroko kantuak. Orduan ez dakit, nik dena ikusten dut espresibidade oso bat bezala eta benetan lero ere ofrekoa aipatzen dizun emozio eta berezkotasun hori da niretzako bereizgarria izan behar duen estiloa. Hori esango nuke dela igual zure identitatearen puntu bat, ez? Bihotza ematea egiten zuen proiektu orotan, ez? Bai, esango nuke gero ez dakit eguneroko bizitzarako bihotza eta garuna geratzen zaigun, baina bai, hala eskatzen dut gorputzak eta nik ere hala jardutan duten horiekin konektatzen dut, ez? Barrutik kanpora egiten duen jende horrekin eta ez pixkat kanpotik barrura, ez? Mozorrotuz, fede
Gaur alde batera utzuko ditugu taldeak eta zure bakarkako egitasmoan zentratuko gara. Esan bezala abia puntua 2018 urte inguruan, Gartxoten lehen fase hori ezagutu genunok eta gaur egun gau diskoa entzuten, gau egitasmoa entzuten ari garenok, garapen handia dagoela serako zirriborroietatik, gaur egun taularatzen zaren bezala, o musika sortzen duzun bezala, ez? Bai, azkenean hor, sortzaile edo sormenan dagoen jende guztiak jasaten du garapen bat, ez? Pentsatu nahi dut, izan estilostikoa, izan heldutasun maila, egia da ere nik asko konposatzen dutela melodia bera eta gitarra hartuta, askotan ere konposatzeko abia puntua izaten da esaldi bat. Orduan oso oinarrizko konposatzeko modua dudala esan nuke, baina bai, gero elementuak pixkanaka sartzen ari naiz, elektronikoak eta beste modutakoak, perkusioak ere bai esango nuke. Eta bueno, ez nuke esango musika denik guztiz elektronikoa eta gaur egun elektronikak dituen beste erakustaldi horien antzekoa, baina baditu zantzuiek, baina esango nuke nire musika melodia eta ahotsa zentroan eduki nahi duen musika proposamen badela. Igual jendeak pop doinu urbanoekin eta elektronikoekin lotzen duena, baina bai, denetarik dago. Esan daiteke musikari ez zaizuetela asko gustatzen etiketat jartzea. Ez da musikari hitza ere batzutan. Hori ere izaten da. Nun kokatuko zinake? Estiloa nahiko balu jendeak, ez dakit pixkat galduta nago, baina azkena jo nuen kontzertuko kartelean jartzen zuen bihotzetik egindako musika bihotz irekia dutenentzat. Orduan horrek ez dakit ze estilo barne biltzen duen, baina bueno, serioago jarrita eta ez hain abstrakto esango nuke nire doinuak melodikoak direla, entzungarriak, dantzagarriak eta kolore urdina dutela. Nik hori ulertzen dut, ez dakit hori elektronika edo popa den, baina nik kolore urdina jartzen dio nire musikari. Eta bai, gaur egungoa, baina guztiak bezala, nire iraganeko eraginetik ere edaten duen. Musika sortzeko gero sakonduko dugu gehiago, baina ordenagailua eta gitarrizatzen dira zu tresna nagusiak. Bai, logika erabiltzen den nik, askotan ataskatzen zait, ez dakatelako ordenagailu esona. Ni oso sinple naiz, MIDI eta gitarrarekin etxean sortzen dut olako zirriborro bat, eta gero ja soinua bera pixkat geroago bezala dator, ez? Eta horregatik ditut soinua gehiago lantzeko estudiora jute hori, lagunei galdetu, azken diskonetan ere laguntza kolaborazio eta aholkularitza asko. Orduan, bai, ordenagailutik ideia nagusi bat, esaldi batetik abiatuta, gitarrarekin simple, gero naiz gitarra ez erabili eta sinte batekin ordezkatu, baina bai, oso prozesu artisaua edo dela esango nuke nerea, eta beti hitzak eta kontzeptuak eta ideiak duela lehentasuna soinuak berak baino. Esango nuke, rock taldetan ohikoan pasatzen denaren kontra, zure kantuetan ahotsaren presentzia eta ahots lanketak askoz ere inportantzia gehiago duela, o ematen duela kanpotik begiratuta, atzetik dagoen base instrumentala baino ez. Guztiz, niretzako gainera ahotsa da normalean talde batean bereizgarriena. Horri deitzen badiozu gainera hausnarkorra eta ez dakit, anitza den mezu interpretagarri emozional bat, are gehiago. Eta horri deitzen badiozu gainera hirugarren lanketa bat nik asko egiten dutena dela ahotsaren musikaridadea, fonemak landu, bokalak eta silaben kopuru landu. Hor badago ere hitzen musikalidadea, batez ere euskeran, daukagun altxorra handi honetan, pixkat landuta ahotsak beste aukera batzuk ematen dizkizu ez, eta ni oso ahots zentrista naiz, esango nuke. Iruditzen zait bereizgarri handiena beti dela ahotsa, eta ojo, ahotsak ez du izan behar jendeak ona edo txarra, bereizgarria, nire ustez. Esentzia hor dago, emozioa ahotsean atzematen denik gehien behintzat. Gero sakonduko dugu hitzetan ere, baina musikalki aipatu dugu, elektronika giroetan datorrela proposamena, hitzen garrantzia, baseak, eta zentzu horretan garrantzia aipatu duzu ere, Einaut Gaztañagarekin egindako lana bere estudioan, base horiek batez ere lantzeko, garatzeko, eta zuk etxean egindako zirriborroetatik, borobiltzeko, ez? Bai, aipatuko nituzke Einaut, aipatuko nuke Inigo Goñi, nire lagun bat, Ekain Perez, asko lagun duna, Lejor Begozore bai. Badaukat inguruan zo txiki eta eder bat, musika maite duten eta laguntzen diaten jendearena, baina bueno, bai, Einaut klabea da niretzako, etxean egindako zirriborro horri gaur egungo soinu kapa eta kalitate hori sortzeko, ez? Eta Einaut duela urte asko ezagutzen duten lagun mina da, asko ulertzen hau, elkarrekin oso ondo lan egiten dugu azkar gainera, eta niretzako plazer bada etxean ja bukatutzat ikusten duten ideia bat, area jun eta nola, sonikoki nola puzten den ikustea. Gainera, Einautek beti du nola esan laguntzeko prestutasun hori, humiltasun handienetik gainera, eta egia esan, iruditzen zait
nire oinarria eta inguruan ditudan guztien laguntzarekin, etxean sortzen duen horrek hartzen duela denentzako erakargarri eta entzungarri izateko ainako kalitate. Gutxik dakite zer den, orekak ze forma duen. Gutxik dakite zer den, bideak gordetzen duna. Sinetxita nabil, betiko edo. Segi barnera galderak topatzera, zerote da hobe. Mina eman arren, maiz galtzen da edo non, topatzea aldeon, ezin da bizitzaren zain egon da. Maiz, okei edo kao, luzera zeharo, erlojuak zexago zai bizidan. Orain artean bilan argitaratu dituzu, lehenengoan Nora ez eroso izenpean argitaratu zen, liburu ederra lagun, eta bigarrena, duela gutxi, Ari nire izenpean, beste liburu batekin. Berez disko bezala ez dago formato fisikoan, liburuak dira formato fisikoan atera duzun bakarra, baina bai entzungai, plataforma guztietan, eta bideoz lagunduta, YouTubeen eta beste hainbat plataformetan ez. Bai, bi arrazoi nagusi daude horretarako. Ni ez naiz oso CD eta vinilo zalea, ez daukat bildumarik, eta kasu honetan nola gau baden musika zaratago pixkat nire espresibitate osoa barne bildu nahi duen proiektua, eta idazteko zaletasuna daukat, bai letragintzan eta bai hauetan bezala saiakera edo fikzio txiki batzuk. Nahiago nuen inbertsioa egin benetan motibatzen dagoen zerbaitetan. Gainera iruditzen zait nire pertsonalidadearen lagine handiagoa dela, ez? Formato fisiko huts bat baino, eta hori ateratzea fisikoan, ez? Osotasun bat emateko gau proiektuari, ez da abestia bakarrik, baizik eta abesti horiek sortzean sentitzen direnak ere bai, ez? Aipatu dugu zure kantugintzan garrantzi handia duela bai ahotsak eta bai letrak ere, ez? Asko pentsatuko dute musika talde askotan ere horrela dela, baina kasu honetan aipatu dugu leheno ere musika azpitik dago eta ahotsak ditu protagonismo gehien. Bai, zer esan, aspalitik gainera horrela, ez nik norbaitek letrei garrantzia ematen ez diela entzuten dudanean sentitzen naiz. Hemendik botatzeko gogoarekin ez naiz, errespetatzen dudan nola ez, baina bai, nire ustez hitzek bizitzaren esanahi asko gordetzen dituzte. Orduan, esango nuke nire bizitzan punto zentrala handia direla. Eta leheno aipatzen dizun sonoridadea, baino askoz garrantzitsuago dela hitzen esanahia, hitzen melodia, ze hitz aukeratzen diren, hitz horiek ze bokal eta silaba kopuru dituzten, eta niretzako oso tresna komunikatibo garrantzitsua da. Hitz jokoak dira normalean jendeari deigarrina egiten zaizkion horiek, baina era berean aipatu izan dizutago ere off record, ni oso fonetika frikia naiz. Eta uste dut badela sekretu bat jende askok oraindik deskubritu ez duena, segun eta ze bokal eta ze silaba kopuru erabili, gauzak asko ze musikalagoak ero direla, ez? Baina iruditzen zait bokalek eta hitzek dutela jendea askotan ohartzen dena, baina askoz ere potentzia gehiago. Orduan adibide bat ematearen, nik asko konposatzen dut bokalekin. Orduan ahugigu, hori egin dezaket lehenago, eta gero horri galdu inu jokau jarri, edo A, I, A, O, eta gero fijatzen naiz, eta musika batzutan ja friki mailan ere analizatzen ditut jendeak ze bokale egin dituen, eta esaten dut, hau ohikoa da, hau ze originala. Eta igual, beste jendeak bateria soinuan edo atzematen dituen gauza horiek, nik bokaletan eta horrela atzematen ditut. Orduan niretzako bai, ez dakit, beste sensibilidade bada, ez hobea ez txarragoa, baina niretzako garrantzitsua. Galdu inun jokau be, galdura eta aure. Galdu inun nahi gabe, ala behar zuen, zu bezala espektatiba taldaren, marraztu nitun, naiz berez, zirriborro izan. Hizkuntza landua erabili duzu kantua egiterako garaian, baina era berean hitz asko jate dituzu, melodien eta pixka eta joko horien lagunez. Bai, hori ere beste afera garrantzitsua da, ez? Zuzentasuna versus espresibitatea. Asko pentsatzen dut, eta ni gure hizkuntza zaindu eta mantendu behar denean aldekoa naiz, nola, ez? Nire bizitzaren punto zentraletakoa da.
Baina era berean, iruditzen zait komunikazioan eta artean eman behar diogula aukera bat gure buruari jolasteko. Eta nik uste gure sorkuntzak behar duela espazio libre bat izan, eta ez kanpoko zuzentasun eta hoien menpean horren beste egon, ez? Eta orduan nik gauzak argi esan nahi ditut, baina modu naturalean eta sentitzen dituan bezala. Orduan, ez dakit, hiztegi batek dioena edo euskaltzaindiak dioena ez da muga bat izango nik galdu innun, esan nahi bali madet, galdu egin nuen, baino ez? Galdu egin nuen, askoz musikalagoa da, galdu egin nuen, baino, Aipatu duzu ere kantu bakoitzaren atzean jende asko dagoela, baina diskontan nabarmenki aipatu behar dugu Odei Barroso eta kantuan egiten duen kolaborazioa, ez, Latza? Odei da niretzako oraintxe aipatu dizunan adibide horietako bat. Bihotzetik ari den pertsona bat, kanpora eta bihotz horri atzeman dion forma esportatu nahi duena, ez, bere eran. Ni ez naiz drill entzulea, raparekin eukinuen bere garaian, baino ez da ere nire ilusio edo iturri soniko nagusiena, baina Odei iruditzen zait, nire lehengo urteko deskubrimentu handiena, artista moduan, eta batez ere maila pertsonalean. Obsesionatu nintzen, nire 2022ko artista entzunena da, Spotifyen iritziz, zuzenekoetan ezagutu nuen, harreman oso sakon bat egin dugu, parte hartu du, eta ni nago emaitzarekin, ez da 4 minutuko abesti bat bakarrik niretzako, abesti horrek gauza asko esan nahi ditu, ez? Maiz egin dut kare, jaso zale, adosare, are, orain pare, jarri parez pare, izan gabe, bikote deituko diren bi bakardade. Gutxi da sobera, zer dara matlotara gau ez oera, konprenditzeko oraino goiz ote da zer jazten den norbait eta noiz norbera. Ez ditut jantzi nautenak, baina maizpenak nahi ditut erantzi, ezin dut erran nagoen igerran, baina neri bakerik ez ebatxi. Bideo horretan bakarrik esan dut, baina ez bakarka, ez, esan daiteken bezala. Agertoki gainean laguntza duzu, dantzari baten ondoan aritzen zara, obera zure ondoan aritzen da, eta espektakuluaren parte importante bat ere. Bai, eta gainera historia polit badaka, jendeak igual ez dakina, baina Jaiotz eta Xabi neregana hurbildu ziren gaztean egiten dituen bertsioen harira, guretzako antzerkiako egingo dituzu bi abesti original? Egin dituen, izugarrizko laguntasuna sortu garen, eta gerora nik beraiei eta beraiek neri laguntzen didate batak eta besteak dauzkagun proiektutan. Dirurik ez duen elkarbizitza artistiko eta sortza da, hori baino polita horik ez dago, eta hori guk bizi dugu, baina gero emaitzaren niretzako bada bereizgarria den zerbait. Konturatu naiz mugimenduaren garrantzia, ze espresiboa den. Nik kontziente naiz egiten duena oso pertsonala dela, eta ez naizela inoiz jende askorentzako arituko. Ez dakit oraindik tamalez edo zorionez den, baina behintzat gertukoiek ondo ulertzen duten ere mezua, bere egiten dute, oso feedback positiboak jasotzen ditut, duela gutxi ere, eta ez naiz oso zenbaki zalea eta soldautaren kultura falsu honen babeslea ere ez, baina orain dela gutxi ere bete genuen Odei eta biok areto bat, eta horrek eman zidan ere egotik baino zoriontasun bat esateko, badago jendea ertzetik gabiltzan proiektu bereziak babesteko, eta ilusioa egin zidan gehiago gizartearen aldetik benetan maila pertsonal eta egotik baino. Esango nuke, ni arrakastatsu sentitzen naizela, erakusten ari naizen bihotz zati horri entzun nahi dion bihotz zatiak identifikatzen ditudalako inguruan. Badauzkat gailurrak positiboak identifikatuta, frustrazio txiki batzuk ere bai, baina frustrazioei gogotik heldu nahi diet eta inoiz ez daitezela izan energia eta gogoa baino handiagoak, ez? Nun kokatu ezakegu gau bezalakoik egitasmo bat? Nik ez dakit nun kokatu nire burua. Duela 16 urte jotzen hasi nintzenetik esango nuke underground eta gaztetxe eta humiltasuna ondare nagusi duen estena horretatik natorrela, eta oraindik ere hor nabil. Era berean gauzak duin egin nahi ditut, eta proposamen profesionalekin lanean ari naizen bezala, nire burua profesionaltzat konsideratu gabe profesionala den gauza bat eskaini nahi dut, eta orduan ez dakit nun kokatuko nuken. Ni beti esaten dut saiatzen naizen pertsona bat naizela, nire bidea egiten dut, eta kokatuko nintzake saiatzen diren pertsonen liga horretan, ez? Bereziki, bueltan ezer jaso nahi ez duten horietan baizik eta beraien neurrira bidea egin nahi duten horien artean. Kantuak kalean dira, zakit hemendik aurrera zer gustatuko litzaizuke lortzea gau egitasmoarekin? Niri gustatuko litzaidake gau egitasmoari eskaintzen dizkiodan ordu kopuruak hainbeste direla ikusita,
bizitzan bide xume bat egitea, zeinetan integratuta egongo litzaken nire bizitzan, aparte beste 3 lan ez eukitzeko moduko kontekstu batean. Nik ez dut inor izan nahi, beti esaten dut, ez naiz beti gora begiratu behar den inor, ez naiz personaje bat, ez dut personaje hori zaindu behar, ni naiz. Baina lehengoan ere elkarrizketa batean aipatzen nuen, nik eta beste askok merezi ditugu uste dut plazak, aukerak eta entzuleak ere bai. Eta bide xume horretan ere asmoa da kontzertua jotzea, hori baita duintasunaren alde diru sarrerak lortzeko bide bakarra esango nuke. Eta nire mezua zabaltzea, gizatasunean, euskeraren lehen lerroratzean eta bihotzaren garrantzian oinarrituta dagoen proiektu bada, beraz. Hori gehioz eta gehiago zabaldu ez, mundu alu honek igual, beste forma bat eukiko lukela pentsatu nahiko nuke. Orduan nire asmoa da bidea egitea, eta batez ere holtzan egotea, zen duela urte askotatik holtza zarea naiz, eta hor goian sentitzen naiz ni benetan libre, nervioso bizitza nago ni. Hau da, nervioso jartzen nagoena, ez? Autonomoaren kuota edo gaur 6etan nunbaiten egon beharra, ez? Baina behin estenatoki gainean etxean sortutako eta lagun artean eta dena englobatzen duen sortutakoan hori proiektatzean hor naiz ni aske eta hor hartzen du niretzako bizitzak zentzu handiena. Gozatu dugu diskoarekin, gozatu dugu azken kantu xorta hauekin, formatu digital guztietan entzun daitekena, eta beraz bidea egitea besterik ez dago. Zuretzako ere igual ez da ingarrantzitsua izango, baina niretzako leheno aipatu dizuan ere jarraitzen dudan jende eta errespetatu eta gustatzen zaizkidan energia puntu horietako handi bat izan da ere zuen saioa, 1000 aldiz esan dizut, eta hor ilusio berezia nuen niretzako hau bai da ere gailur txiki bat, nire proiektua jendaurrean esplikatzeko, beraz zuei ere eskerrak, kamara atzan dago nahi ere bai, eta kojo zuri batez ere, beraz, plazerra. Plazerra gurea. Oite! Hau bai. Hau